Haba denoi, debrodi atxeizketan, eta bueno, hemen gera bazkideen hileroko zozketakin. Aurreko hilekoa zen 2 urte egiten genituena, beraz 2 urte egin da. Orduan gaurkoa 25. Zozketa izan beharko litzateke, gizkiz lan nabil. Eta, bueno, zozketa ikusten duzute hor, pantailan dituzute parte hartzaileak, zein diren, saria bat. Eta, bueno, beti bezala azaldu ingo dut bazkietzak nola funtzionatzen duen. Bueno, 10 euro ordaintzen dituzu, eta gemeraunziako bazkide egiten zara. Bazkide egiteak niziten duzu gure proiektuari bultzada ematen laguntzen duzu. Bultzada honek emateaz gain abantaila batzuk lortzen dituzu. Horietako bat, orain ikusten ari garena. Bazkietzak urtebete irauten du, eta urtebete horretan, urtebete hortako 12 hilabeteetan, hilero jolas baten zozketan parte hartuko duzu. Tokatzen mazaizu zuri, zozketako irabazlea izatea, guk jolas zerrenda bat bidaltzen dizugu, eta gustoko bat baldin baduzu, jolasoitako bat, beti ere jolasak PC-koak dira, jolasoitako bat gustoko baldin baduzu, zuretzat da. Gero, zerrenda horretan jolas gustokorik ez bazenuke aurkituko, 20 euro arteko presupuestoa ematen dizugu, eta 20 euro artean daun jolas bat topatzen baduzu zuretzat. Eta gero beste abantaila daukaguna da, gehiago etorriko dira, baina bestea daukaguna da, Minecraft zerbitzarian plaza mugatua daude. Aldi uneko ibiltzeko, 30 uste diala. Orduan, 30 horiek beteko alitzatezke, zu bip izaera izaten dezu bazkideek eta haiek preferentzia bat daukate bip ez direnen aurtean. Eta haina kosmetiko berezi batzu dauzkate eta, bueno, hainbat abantaia Minecraft zerbitzari dagokionez. Eta, no, besterik gabe, zozketarik ingo diogu, sorterik onena opa dizuet parte hartzaile guztioi. Eta ea norden irabazlea. 20. bazkidea da irabazlea, zorionak hemendik. Jarriko gara zurekin kontaktuan. Eta beste hoi, urrengorako sorte gehiago izan dezazuela. Eta urrengo ian ikusiko geha ja urtarrian. Por zerto, adiegon gure sare sozial eta abenduan zehar, ze gaunetako zozketa bat egon daiteke bazkide eta bazkidez direnen artean, erabiltzai guztien artean. Eta besterik gabe agurtzen naiz. Ale da, aio!